sartzen direnean entrenatzaileari begiratzen zaio berehala, katearen mailarik ahulena da. Horixe gertatu zitzaion Mikel Agirre Gomezkortari Barakaldon. Azken hiru partidak jarraiak galdu eta gero taldea jetxera postuetan sartu zen eta Barakaldok entrenatzaile aldatu zuen. Alfonso del Barrio veteranoa iritsi zen berriro. Debuta ipuruan Eibarrek 2-1 irabazi zuen. 8 jardunaldi pasa dira eta Barakaldo okerrago dago. Azkena da orain eta Alfonso del Barrio aulkian eseri zenetik ez dute partidarik irabazi. 5 berdindu eta 3 galdu. Egoera ez da bat ere erreza. Que digamos que para nada se ha notado el cambio de entrenador, ¿no? Y desde luego que esa es mi responsabilidad. Pero que estamos ahí en esa situación, nosotros nos hemos metido en una mala dinámica, pero que desde luego ni por mi forma de ser ni por el carácter, pero vamos a bajar los brazos, ¿no? Hala ere, azken hiru partidak berdindu egin ditu Barakaldok. Beraz, galdu gabe daude aspaldian eta taldeak ematen dituen sentsazioak ez omen dira txarrak. Horri heldu nahi diote. Hainbeste partidura hasi gabe, azkenean hor behan egotea derrigorrezkoa da, ez? Baina, bueno, badirudi azkenean jardunaldietan gehien bat, hori. Ba, taldea nahiko fin dabilela, da, bueno, bentsat badera matxogu ziru jardunaldi galdu gabe, da, hori, bueno, ez da, positibo moduan ikusten dugu, da, ber, ja, beste pausa aurrera ematen dugun, ba, ja, irabazten azten garen, ez? Baina ezin irabazi, ez da egoerarik onena aldagelan girona sortzeko. Hala ere, jokalariak bat eginda daude eta zulotik irtetzeko itxaropenarekin. Parte horretatik ez, ba, nahiko positibo ez, jendea nahiko, bueno, nahiko ondo duten gara, da, bueno, nik uste dut, ba, beste igual beste talde batzutan da arazo gehiago sortzen direla, bueno, nik uste dut aspertu hortan, ba, nahiko ondo eramaten gaudela, ba, gauden egoera hau, ba, gure bestuario barruan ez. Sailkapena erdibituta dago, 11garrenak 35 puntu ditu, 12garrenak 26 eta Barakaldok azkenak 21. Argi dago mailari eusteko 9 taldeko liga jokatuko dela hemendik bukatu arte. Barakaldok ez du etxiko. Fútbol es bonito hasta perdiendo, o sea, ganando tiene que ser la leche, ¿no? Entonces, nosotros digamos y sabemos que es una racha que es difícil que se produzca, pero que seguro que una vez que alcancemos esa victoria tan deseada, seguro que el equipo se va a soltar y no va a tardar tanto en volver a ganar. Halaxe da bai, behar du garaipen hori.